2019an, eta nire lehenoko lasterket izan zen Tontorramendiko igoera vertikala. Baina, bai egon zen igual ibilbide bat horren aurretik, lasterketen hasi aurretik, hoxe, pixkate mendixe ezautzeko ibilbide prozesu bat, ez? 2016an, 15 urteaz lehenko bidar junitxan, udaleku ibiltaxeta. Eta pentsen dut horrek asko lagunduztanela, ez? Topaten nore kirola zeinan erosin kirol guztean gaztan geixen. Txarto ez bana bil izan zin 15 eta lehenko urti izan zen, ondarrotik azit Gasteize arte, errekale horre auzur arte. Eta bertan, aparte de mendixe zautu, beste pilo bat gauza ikasine ban, ez? Igual autoezagutza bat izan zen neutzako, personalmente. Eta aurrengo urtin berriro errepikein eban. Eta hortxe ez izan, ez? Bizkate nire loturi mendixaz. Zautu neban mutil bat, neure bikoteek izan zana 4 bat urtin. Eta beran inguruk eta beran familixik lotura handi xeukan bebai mendixaz. Orduan hortxe ezin itxean, bizkat korrikan asfaltun eta mendi ezberdinak ezautzen, ez? Euskal Herriko eta Ondarru inguruko mendixa. Eta, hortik aurrea, esan duten morun 2019an azin itxean traileko mundun, eta gaur egun arte. Danetik etxen dut igoera vertikalak, kilometro vertikalak, pentsean dut luzien hain jotena, 7 kilometro izan dile, eta hortik ez dut emon ondion horrera pausoik, bakat igual etorkizun baten asmu igual maratoikin eroazteko, baina ondion pentsean duzen trabina zela 20 kilometro ingurun eta gero bizkat pauso bat emon aurra. Asfaltun kompetiten dut, egixera asfaltun gitxeoa kompetiten dutela, ze igual ez gazta gustaten hainbeste, ze mendixe beste mundu bata guztiz ezberdinean, baina, hasiera, geixen bat mendixa kompetiten dut. Asfaltu atzanin oso konstantire denpora guztin zuz topin eta mendixe ezberdinera beste bizta batzutakazu ibilbidipe ez da irauke aldaz goruzkuk, aldaz beruzkuk, ez da iniko beto pasaren dut, iristen gazta bat divertigarri xo barala. Lorpen handixena lasterketa mailan, esango nuke ez dutela lorpen handirik lortu bai ibilina karrera herrikoitzan eta aurreko postutan. Eta nitzat lorpen handixena lortu rotena ero emozin geixen emozteana izan di hori, Tontorramendiko igoera vertikalin herriko lasterketa baten, bigarren posto bat lortzi. Eta beste batentzako igual ez da izango lorpen bat, baina nitzat ere gauza bat azten lasterketa bat, lasterketa herrikoi bat, gaur herriko lasterketa bat, eta goiz izango neban izan dela nire lorpenik handixena personalmente. Oroitzapen itxarrena, behatu, igual ez lasterketaetan ez du duki holan oroitzapen txarrik, bai eukitxoaz lezingoik nahiko gorrak izan dizenak, baina gexe pasan nire momento gorren mendixan, izan zen, piko bazia saltzaten, bartu gendu 2 kilokiko trak bat, juginan, eta zan paso bat ikustezen duenela akantilau albun, erdinearrez eta zan eropasatxeza, ero bertan gatzeza. Eta oso txarto pasan eban, eta hortik aurra, pentsean dut enazela jun inoiz olako mendi handi batea ero bai. Gaur egun, ez dut epintxe nahin beste izigentzixan nire buruai. Gex hartzetxoaz lasterketak disfrutateko, ondo pasateko, lagun hartine momentu on batzu pasateko, baina ondala urte batzuk igual bai iziguten etzan gexan nire buruai, bai entrenaten eban egunerokotasunin aztik zazpion bauke, zei entrenaten pasaten eban, eta pentsean dut atzanin ez duztan elain ondo hori bez, ze holan azte zezenin gauza asko alde batea labizuz, eta gaztik izan da, eta bebai holan launan ingurutipe, atzanin nahi ero nahi ez urten etxizu bebai. Orduan ikasirot bizkat, izigentzixi alde batea laten eta gexak bizitxiaz gexak disfrutaten. Gerona menditalditan una aurreran, eta gerona alpino usturre Tolosako menditaldin bebai. Egixeran ireaia ez tanela txartu ez bana ondala 2 urte proposamen bat, zelan proiektu barri bat eguan, traileko talde bat atateko, alpino usturre menditaldik
sortu bana, eta horre herri ezberdinetako emakumik eta gizonezkuk gaztik hori hemen, hautatu ben, eta neuri galdetuzten, hasiera baten idea ona iritsi aztan, ez beste ekipo batea jutiero hor partetik, baizik eta jente barrixi zautzeko partetik, ez? Ze ni momento baten oso bakarrik sentiuna, ze hemen ingun bai ebilen jenti hori, mendixan ebilena eta kompetiten ebilena, bai, ultretan ero beste arlo batzutan, nik ez duten kompetiten arlotan. Eta baina gazteik ez eguan, ez ezunen nire inguruko gazteik baten bateaz juteko ero. Eta igual launa izaten etzen, baina launa hor momentun igual eza momentu, eta bakotxe bera momentun da, eta igual ezin animaten hainbeste mendire tortea. Orduan, ezanan juzelak aukera ona alpino moruko talde batek kontaktati, batez be jenti zautzeko. Ze nik eneban ez zautzen. Inor, hor partineuan bakarrik, bai banaukan on gaur menditaldine neurekidik dizenak, baina danak gizonezkuk eta atzanin ritmo ezberdin eta juten eta entreno guztik ezin txuaz eurakin egin. Orduan, horretxatxik iritxeaztean idea ona alpinoku, eta junitxan beste alde batetik enean bez urte hona auki, alpino neunitxan urtin, ze lehen esan duten borun, arazo personal batea txike enean euneko eun ondo, eta igual enean aprobetxea, bera aukeri aprobetxea bine morun. Bai harremanak etxeko orduan, bai kompetiteko orduan, eta hoxe, gero mogoilezin egukinean bai estresan ingurun, eta hoxe, eta erabakinean, horrengo urtin, aurrera menditaldea juti, bertan eukanelako atzarin babesa, nore ingururalako, eta eurakin hazina zelako mendixan, eta bertan irutelako hon. 2002an aurrera menditalde hartu gendun, neuk eta beste lagun talde batek, ja relebu moteko ordu zen, ze nahi den beste urte isu zen bertan menditalde aurra eruten, eta ja jente nauzixe zen, eta errelebu mongen zen, pentsa gendun bizkat aurrera menditalde herritaratzi, gehitxu haua, eta ekimen barrixak sortzi. Eta hoxe, pentsen dut oso positiburela gaztin partetik olako aurrera pauso bat, ze bestelan herriko menditaldik desagertzen jungori, eta horrei aurren biako. Ze oso politxera ez, herri baten menditalde bateoti, eta ondion politxeagoa gauzak antolatzen da ben menditalde bat. Azkanin boter irakarren taldik, erabiz, inguruko herrixetako gaztik euran taldita eruten, eta hor ze pasaten da, herriko taldik, menditaldik ahultzen da zela, eta holan segi etxe marou, batzanin bai aldapasa menditaldo asko, desagertzi. Pentsan dope bai apoia birizela, ero babestu birizela, karrera herrikoik, ze erazarrazen karrera batzuk kriston injarra, eta beste lasterketa batzutaz, herri txikixetan ero herri ezberdinetan etxen dizenak, ez dakarrenak olako isen handirik eta oso politxati, eta ni pentsan dut parte hartu birela hor lasterketetan bebai. Adibidez, Busturialdin eta Leharti bain, igoera herrikoin ligi, sortu zan ondala, pentsen dut ongu hirugarren edizio izango orala. Eta animaten dut jenti parte hartzea, ze pentsen dut herrixantzako oso ekimen positibo bat ala, eta emakumik eta gizonezkuk parte hartzen dabe, adin ezberdinetako jentik, hasi igual 16 urteko ero 14 urteko gaztetik 60 urteakarren pertsona bat etortzea, ez? Emakumik bazatzen sortu zen, ni eta Ainara horra junean, Ainara Arrizabalaga eta ni Tolosako taldea, alpinoa. Konturatu gian, pilo bat emakumera zela ingurun mendixan ibiltzen dizenak, eta igual ondarrunero Leharti baimaian ikusten dala, baina ez dala ikusten hainbeste ez. Eta esagen du, alpinoi sortura bemorun traileko taldi emakumin eta gizonezkun ezatxik guk hemen ingurun ez du sortzen ez gauza bardine, baina ze zer ikusi xakarrena, ero emakumik bultzatzen dabena ez, mendire jutea, ero animaten dabena bultzatu baino gaixa. Eta hortixik hasi zen bizkat, gero menditaldin hile batzuk pasata gero,
maigaina bota gendun, eta baiezko kurten ban, eta bizka buelta bat emongen zan, ez, gauziai. Hasiera baten zan, gexak korrikiai infokata, eta horarlun. Eta gero, korrikiai infokata otetik, bihurtu zen, herriko egitazmo bat, maila guztixetako emakumiai bideratuterana, ibilbide ezberdina proposaturi, eta martxan da, eta oso egitazmo positibura izaten. Lehengoko aurkezpena izanen pilo bat jente agertu zen, gero talde komunitazio bat behin gendun, hor 200 bat pertsona sartu zin, eta gixe zen handi gatu azku, hasiera baten oso handi gatu azku, ze atzanin aurrera menditaldiaz gain Eneriz Basurko eta Ainar Arrizabala laguntzen, eta alan dabe, laguntza eskatu berri izan dugu, beste emakume batzu bai, eta egixe zen beti onda jenti prest laguntzeko, eta aurra txiko. Lasterketetan hasibarri xeran pertsona batei, esango netzan guztat emako, aurre atxiko, ez eukitxiko lotzaik ez da prezineirik lasterketetan parte hartzeko, eta beste baik. Oso mundu zabalara labe bai, rakazule bai lasterketan motzetatik ultretako lasterketak, eta gitxike aurre atxiko. Niri mendixak, pentsan dut, askatasun handixe eta bebai emoztala neure buru hobeto zautzeko bide bat iraizta, eta bebai nitza psikologo bat emorunde ez, jutena, despejatena, neure momentu ukitzen dut, gero esan dut bebai bakarradi aipatu rutelen aurretik niri asko guztan gaztamen dixan bakarrik juti, baina beste alde batea bai sentiuten dut birotela hoxe laguntasune ez, baina hori bakarradi leko baten eoti, ez da, leko zabalo baten zeusa bakarrik ez da beste inor, eta hori askatasune ez duzu eron nukitzen. Nik ondala 10 urte neure buruai esango manetzan onarta iana zela, eneban sinistuko, ez da isetako bez. Ze kirolik ez etxetik ona iatea, salto handixera eta denpora gitxixin zenba gauza aldaben pertsona batek lortu, eta beran lorpenak aurra erun, inkraiblire. Ez da berbaik hori deskribiteko.